Dudak ezabatzean, indarrez eta berme egiazko fedea berragertzen da. Deus ez da gelditzen, oroitzea balio ez duen Deus. Aste bakarrean, 4 bilkura izan nituen. Ingurukoek lanean, goin neuskan metodologia eraginkorren finkatzeko hitzorduetan, erosketetan, denetan, hitz eta etz harrapatu ninduten. Alta, ilunpeak mundua trozatzean, iratzarriaren pindarra nigan sustatzen nabaritzen nuen aldiro. Mediku eta espezialistei oinarrizko akiduraren atzealdean zer dagoen maiz eskatu diek. Hauek, erantzun egoki zen razionalik eskainez didaten arren. Iluna barra hurbiltzearen sentimenduak, unkitze beratuaren ateen, haindira, eroaten nauela badakit, argatik. Mirakuluz, bizina izela jakitea azki zait, maitaleak, ahoa borobil eta zoa sutan noiztenka, horretako hain zuzen eraziatzen nauela artetan. Maitaleak larderiaz segitzen baldin badu, denbora apurra dauka zeurene aldamenean. Azkenaldian, goizeko bietan, etzeratu naizenean, bezperan, supermerkatuan dena espantu erosi gazna puska, oskailuaren aterpetik desagertu zela konturatu nintzen. Nor deabru zen oina. Kezu errean nintzen. Sukaldeko, maiaren izkinan, oskatual gurintzuak metan zeudela ikusi nuen. Tarrapata eroan ganbarara joan nintzen, eta nebiotzaren erdian zeman nuen, oea deblauki etzanik zurrungaz. Oiu, zainertaz behiak irekiarazi nizkion eta lo orditik arrausikara jalgizen.